Eh, bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko gaurko ekitaldi instituzional honetara bertaratzeagatik. Urtero bezalaxe, irailaren amaieran edo, antolatu egiten dugu helduen euskalduntzeko irekiera akademikoaren jardunaldia. Ez naiz luzatuko, nire ondoan daudenak aurkeztuko dizkizuet, alde batetik Ana Oio Nafarroko Gobernuko ordezkaria eta herri harremanetarako kontseilaria, eta bestetik Marga Ibáñez Ramos, euskara irakaslea eta gaur hitzaldia emango digun aditua. Beraz, Ana Oio, nahi duzunean. Eskerrik asko eta egunon guztiei, egunon Nafarroko Parlamentuko eta Nafarroko Gobernuko kideok, euskaltegietako arduradunok, jaun-andreok, ongi etorri Nafarroko helduen euskalduntzeko 2022-2023 ikasturte akademikoaren irekitze ekitaldira. Ekitaldira ze baino lehen, oraintxe bertan enteratu gara eta zorionak eman nahi dizkiok Castillo Suárezi, euskaltzaina izendatu izan delako, posten gaitu erakunde horren lana idazle nafar baten ikuspegiarekin aberastatu duelako. Hasteko, ikasturteari hasiera emateko ekitaldi honetan, aurreko ikasturtetan euskaltegiak egindako lana nabarmendu nahi dut. Pandemiaren ondoriozko egoeretara egokitu eta neurri handi batean normaltasuna berreskuratu dutelako aurrez aurreko eskolekin eta dinamizazio jarduerekin. Era berean, udako ikastaroak eta barnetegiak ere berreskuratu dira. Gainera, pandemiaren ondorioz online ikastaroen eta irakaskuntzarako material berrien eskaintza handitu egiten dute informazioaren eta komunikazioaren teknologiari esker. Nafarroko gobernua helduek euskara ikastearen doakotasunean aurrera egiteko konprometituta gaude. Halako jasota dago Nafarra suspertu planean eta horretara bideratu dira Nafarroko gobernuaren baliabide franko Euskararen Nafar Institutua, Euskarabiaren bide zabaltzen diren deialdietan. Esaterako ikasturte honetan, helduek euskara ikas dezaten Nafarroko gobernuak euskaltegiei eta ikaslei emango dizkien diru laguntzek doakotasunaren erronka horretan urrats bat aurreratzen lagunduko dute. Bestalde, aurreko urtetan egin dugun gizan, helduek euskara ikas dezaten sustatu dugu eta euskaltegitan izena emateko komunikazio kanpaina zabal bat antolatu. Euskara ora izeneko kanpaina beste eragile batzuekin lankidetzan garatu eta abuztuaren 30ean aurkeztu genuena. Helduek euskara ikas dezaten sustatzeko kanpainan, euskarabideekin batera 33 toki, entitate eta arloko eragile nagusiak aritu dira. Zubiarte euskaltegi publikoa, hizkuntz eskola ofizialak, gizarte ekimeneko AEK eta IKA euskaltegiak eta baian bai euskaltegia. Hala bada, nire eskerrik beroenak horiei guztiei, haien ekarpen eta lankidetzarik gabe ezin izanen baikenuke euskararen indarberritzean aurrera egin. Euskara ora, kanpainaren bidez, ospatu nahi izan dugun matrikulazio aldia amaitzen ari da. Espero ezagun azken urteetako joerari segitzea eta euskara ikastera animatzen diren helduak gero eta gehiago izatea. Gaurko ekitaldi hau ere helduen euskalduntzearen aldeko ekimenen jarraipena dugu. Matrikulazio kanpainaren amaitzear dela eta eskolei hasiera eman aurretik helduen euskalduntzeko 2022-2023 ikasturtearen irekia ekitaldia antolatu dugu eta noen barnean saio akademiko bat. Jarduera akademikoa Marga Ibáñez Andreak emanen du, interakzioko feedback zuzentzailea izeneko hitzaldiaren bidez. Marga Ibáñez Ramos, Barakaldoko udal euskaltegiko irakaslea da, AEKan eta hainbat udal euskaltegietan lan egin ondoren, 2003tik Barakaldoko udal euskaltegian dihardu. Irakasle ikasketak egin zituen euskal filologia eta atzerriko hizkuntza espezialitatean, master bat ere egina du hezkuntza testuinguru multikultural eta eleaniztasunetan.
Gaurkoan emanen digun hitzaldia interakzioko feedback zuzentzailea izanen da. Hau da, zergatik, noiz eta nola zuzendu ikasleek egiten dituzten akatzak. Zer, nork, noiz, nola, eta zergatik eman behar den feedback ahalik eta etekin handiena lortzeko. Halere, hitzaldi honetan puntu guztiei erreferentziarik egitea ezinezkoa denez, puntu bati helduko dio batik bat. Zuzenketak egiteko moduari hain zuzen ere. Horretarako, Barakaldoko Udal Euskaltegian egindako ikerketa baten emaitza azalduko digu. Besterik gabe, Marga, zure hitza da. Eskerrik asko, hori handi badan niretzan hemen egotea, Nafarroan, eta, espero dute hitzaldia teoriko egia ez izatea, izan ere pentsatzen dute komentatuko ditudan gauzak irakasleok ezagutzen dituzuela, baina igual falta duzuela etiketa bat ipintzea, baina berez gaia ezaguna da. Hasiko naiz, barkatu. Interakziozko feedback zuzentzailea eta prompts eta birformulazioak ipini dute azpititulu. Hori direlako nazioarteko ikerketan arreta gehien hartu dituzten zuzenketa moduak. Honi buruz hitz egingo du gaur, hau da gaurko plana, feedback zuzentzailearen definizioa, gaiaren garrantzia, zuzenketa motak, mota bakoitzaren azalpena, teorian eta praktikan, ohar didaktiko batzuk, eta espero dut denbora izatea ikasleen eta irakasleen esana komentatzeko hori delako benetan interesgarria, eta asko ere arinagoa delako. Nire helburua da, lehen esan dudan bezala, zuek ezagutzen duzue gaia, irakasleak zarete, denbora pilo bat egon zarete eskolak ematen, eta gaia ezaguna da, baina igual falta da etiketa bat ipintzen. Niri ere falta zitzaidan etiketa hori, ezta? Hasi nintzanean gaia sakontzen, nik esaten, nik hau egiten dut, baina ekien zelan deitzen zen. Eta horretaz hitz egiteko, eta esangura partekatzeko, eta esangurak ere ikitzeko, iteketa beharrezkoak dira, ez? Horregaitik, hona ekarri dudana apur bat teorikoa gertatuko zaizue, baina nik uste dut beharrezkoa dela, ez? Zer da interakziozko feedback zuzentzailea? Hori da, klasean esaten duguna, edo erakasleen gelan esaten duguna akatsak zuzentzea, bale? Eta hemen ez dute erabiliko termino hau, segurezki biriko nahiz beti esaten akatzen zuzenketa motzagoa eta errazagoa delako, ez? Zergatik deitzen da horrela? Ikerketan horrela deitzen delako, eta ikerketan pentsatzen delako guk ezin dizkiegula akatsak zuzendu ikaslei. Hori da, eurek azken batean egin behar duten eginkizun bat. Guk bakarrik eman aldigu feedbacka eta bultzatu autozuzenketetara. Elizek eman zuen definizioa gustatzen zait, eta da ikaslearen enuntzatu akastun bati ematen zaion erantzuna, eta Listerrek esaten duenez oso fenomeno komplexua eta funtsasko ditu. Beti izan da, ni hasi nintzen 80ko hamarkadan eskolak ematen, eta guri esaten ziguten akatsak ez direla zuzendu behar, hori zetorren ikuspegi komunikatiboaren eskutik, eta klasen engandik ere, klasen ezagutuko zuen inputaren teoria, eta klasenek esaten zuen akatsak zuzendu ezkero ikasleen iragazki afektiboa asko igotzen zela, eta orduan horrek komunikazioan moteltzen zuela edo eragozpenak ipintzen zituela, eta komunikaziorik gabe ez dago hezkuntza eskuratzerik. Halere, gaur egun badakigu hori zelegia, ikerketa empirikoak erakutsi du feedback ez ematea, baina eskuz ere eraginkorragoa dela, eta 4 meta-analizik probatu dute feedbackaren eraginkortasuna. Halare, guk segitzen dugu kezkarekin, eta ikertzaileek ere segitzen dute kezkarekin,
konturatu zaretenez klasean, etekin gutxi, feedback ematea edo akatzen zuzenketa oso etekin gutxi ematen dute. Eta gure kezka, gure betiko kexa da, mila aldiz zuzendu dieta hau, eta segitzen dute txarto egiten, ezta? Hori da zuzen ere, ikertzaileek ikertu edo ikertzen ari diren, nase oraindik ikerketa lerroak zabali daude, eta gu segitzen duguna esaten klasean, ez? Adituen esanetan, gure zuzenketak ez dira oso sistematikoak, egiten ditugu modu erratikoan, arbitrarioak dira, askotan egiten ditugu moskeatzen garenean, eta nolabait gure lan honi sistema bat ipini beharko genioke, ezta? Hemen esan dizuedana, probatu dute feedback ematea ez ematea, baina eraginkorragoa dela, baina oraindik ikerketa lerro batzuk zabalik daude, adibidez. Ez dakigu noiz eman behar dugun, hori azaltzen den oso kezka importantea da, ez dakigu akatsa gertatu eta berehala eman behar dugun feedbacka edo zuzenketa edo itxaron behar dugun, ezta? Esaten dute, ikerketek zer adierazten dute berehalako feedbackaren alde, baina testuingurua ere ikusi behar da. Azalerazten den beste puntua da, ikasleek eta irakasleok ez dugula berdin pentsatzen, gure usteen artean alde izugarriak daudela. Adibidez, ikasleek esaten dute, asko gustatzen, haiek eskatzen dituzte zuzenketak eta asko gustatzen zaizkie. Baina gu ez gara oso zaleak, ez? Edo gu pentsatzen dugu inoiz ez dela eten behar, eta hori irakasleek behin eta berriz esaten dute, ez etetea oso txarto dago, edo akatze guztiak ez dira zuzendu behar, baina gero ikasleak horretaz kesatzen dira. Hori eteten ditugula, akatze guztiak zuzentzen dizkiogula, hori ikusten da alde importantea dut dela bi aldeen artean, ezta? Adituek esaten dute oso komenigarria dela ikasleekin honetaz hitz egitea, eta haiekin eztabaidatzea, eta informazioa ematea. Noiz nahi duten, zeintzu feedback mota existitzen diren, zergatik egiten dugun, eta haiekin negoziatzea. Eta, 80ko hamarkadan esaten ziguten akatsak ez zirela zuzendu behar, eta hori guztia dator lehenengo hizkuntzaren jabekuntzaren literaturatik, esaten zuten gurasoek umei zizkietela akatsak zuzentzen, baina hori ez da egia. Ez diete modu esplizituan zuzentzen, ez diete esaten ergatiboa janduzu, kompletiba bebai, baina ematen diete zuzenketa implizito asko eta formulatu egiten dituzte umeen enuntziatuak. Are gehiago, ikerketek probatu dute, umeek oso kontuan hartzen dituztela gurasoen zuzenketak, eta kontuan hartzen dituztela. Orduan, hori da fake bat. Eta ikasleek ere izaten dute, eske umei ez zaie zuzentzen. Bai. Ekar dizkizu datu batzuk ikusteko arazoaren tamaina. Galindo Merinok egin zuen 2010an doktorego tesirako egin zuen 200 orduko behaketa bat, eta ikusi zuen irakasleok denboraren 1,5 ematen dugula akatsa zuzentzen. 1,5. Instrukzioak ematen, instrukzio jarri binaka, hartu boligrafo bat, eta bakizu ez, eta beti zatoz berandu, eta hola, 14,7, ez? Eta 1,11 azalpenak ematen, orduan, tartea haunditxoa da, ezta? Gero, Lister eta Rantak murgiltze ereduan da murgildu, eta ESL da bigarren hezkuntzen klaseak, ez? Inglesetik dator, terminologiak inglesetik datoz, bale? Eta Lister eta Rantak ikusi zuten akatzen 1,62 zuzentzen direla, osea, sortzen diren 1,62, eta Elizek, hori bigarren hezkuntzen geletan, akatzen 1,80 zuzentzen direla. Mila eta García Mayo, hauek egin zuten Euskal Herriko Unibertsitatean beste ikerketa bat, hor konparatu zituzten bigarren hizkuntzen eskolak eta klik ezagutzen duzu da edukia eta hizkuntza integratzen dituen irakaskuntza modua.
Normalean inglesarekin egiten da, ez? Ematen da inglesez zientzia eta gero gainerako guztiak euskeraz edo baten bat gaztelaniaz edo igual laugarren hizkuntza batean, ezta? Eta hor ikusi zen, akatzen 97 zuzentzen zirela, hau dago, eta 23 zuzentzeke geratzen ziren, eta klinen 79. Baina, Lasagabazterrek eta Zierrak egin zuten beste ikerketa batean, hori 2005 egin zuten esperimentu bat, ezta? Jarri ikaslei eta irakaslei jarri zieten bideo bat, eta bideoan agertzen zen irakasle bat zuzenketak egiten. Orduan, irakasleek eta ikasleek zehaztu behar zituzten zeintzu zuzenketa modu erabili zituen irakasleak eta baloratu behar zituzten bai, ez? Egokiak izan ziren, edo... Eta ikasleek eren bat baino gutxiago, zuzenketen eren bat baino gutxiago hauteman zuten, eta irakasleek 98 bakarrik. Horrek esan nahi du, gure zuzenketa guztiak zulo beltz batetik doa zela, ez? Eta horregaitik, eraginkortasuna kolokan jartzen da, baina ez da kolokan, ez da feedbacka ez delako eraginkorra baizik eta ohartzen ez, hautematen ez direlako, ezta? Orduan, importantea da, zehaztea nola egin nabariagoak zuzenketa modu horiek, ez? Ikasleentzat, eta, irakaslentzat ere bai. Hauek izan ziren nire ikerketa galderak. Nire ikerketa galdera zen zer monteltzen du zuzenketen eraginkortasuna, ez? Hori zen nire benetako ikerketa galdera. Baina aurrekoa barik, hau barik testu inguratu behar nuen, eta honetaz oso gutxi zegoenez hemendik hasi behar izan nintzen. Galdera hori dira Hendriksonek planteatu zituen 97an, eta guri espontaneoki ere ateratzen zaizkigun galderak, eta zuei espontaneoki ateratzen zaizkizuenak, ez? Zergatik zuzendu behar da? Gaur egun badakigu zergatik, ez? Badakigu ikerketek adierazten dutela hobe dela hori egitea. Zer, hemen nik uste dut egin behar dugula hausnarketa supersakon bat akatzen larritasunari buruz. Nik ez dakit hemen Nafarroan, baina komunitatean bai, egin behar dugu honetaz hausnarketa sakon bat. Hor Korderrek bereizi zituen performantzia eta kompetentzia akatzak, performantzia dira, benetako akatzak ez direnak, hori da, ahozko hizkuntzak berez, bere ezaugarriengatik berez egiten ditugun akatzak, atzera aurrera faltsuak, edo azten gara pentsatzen sujeto pluralean eta bukatzen dugu, baina aldatu dugulako, edo komustadura atzenzun, jendearekin gertatzen dena, batzutan jendea guk ikusten dugu buruan plurala balitz bezala, eta oso normalak dira ahozko mintzaidan. Eta konpetentzia dira benetako ezagutza falta dirazten duten akatzak, ez? Ikasleak ez daukalako, oraindik ez daukalako barneratuta, edo ezagutzen ez duelako, ez? Nola, horretaz hitz egingo dugu gaur, eta hori ipini dute bir formulazioak eta PRONS ez dakit nola itzuli, hori orain azalduko dizuet. Noiz, lehen komentatu dana, berelako feedback edo geroratua, ikertzailei pentsatzen dute momenturik egokiena feedback emateko dala interakzioan, horregaitik nire izenburua da interakziozko feedback zuzentzailea, hori dela ikasleek zerbait ezateko daukatenean dala momenturik egokiena elkarrizketan txertatzen den feedback esanguratsu emateko, eta nork, eta nik hori ikerketatik kanpo utzi nuen, baina ikerketek ere azalarazi dute ekideen arteko zuzenketak oso eraginkorrak direla. Nahiz eta nire ikaslei gustatu ez, baina hor irakasleok ere esku hartze eduki dezakegu, ez? Zelan doa? Ezagutzen duzu edan, ezta? Zer moteltzen du zuzenketen eraginkortasuna? Forma linguistikoa oso importantea da, eta feedbackaren ezaugarria. Justo honetaz hitz egingo dugu gaur.
Baina gero beste batzuk daude, pues adibidez ikaslearen ezaugarriak, developmental readiness da ikaslearen hizkuntzaren garapena, zein puntutan dagoen, ez? Inori ez zaio bururatzen subjuntibo bat zuzentzea lehenengo mailan, ez da, pues horri egiten dio referentzia. Alfabetatze maila, adinak importantzia dauka, lan oroimena, aldagai efektiboak, usteak oso importanteak dira, ikaslearentzat esanguratsu izan behar delako zuzenketa, esanguratsu espada, ikasleak ez du zer egingo zuzenketa horrekin, erabakiko du gure feedbackari muzin egitea, eta erroren sorburua. Oso importante da jakitea nondik datorren, akatsa. Bueno, zelan egiten dugu irakasleok, zelan zuzentzen ditugu akatsak. Lister eta Rantak egin zuten Montrealen eskala handiko ikerketa bat, behaketa ikerketa bat izan zen, eta ikusi zuten 7 modutan egiten dugula. Ni gero hemen beste bat ipini dut. Ikerketetik kanpo geratu zena, baina nik beste ikerketa batzuetan ikusi dudana, ez? Eta 2 azpitaldetan edo 2 familietan banatu zituzten 2 formulazioak, eta prontz eskiztaken nola itzuli, baina deitzen dira ohartarazpenak, output konbitea da, bultatzen ditugulako ikasleak eurek zerbaiteko izpera, estrategia autorreparatzaileak ere deitzen diete, eta formaren negoziazioa. Hasieran formaren negoziazioa deitu zieten, baina azkenean prontz izen horrekin. Gaztelaniaz ere prontz agertzen da, nik begiratu ditudan ikerketa eta artikulu guztetan prontz deitzen dit. Orduan, nik ere prontz hitz erabiliko dut. Birformulazioaren bitartez ikasleari ematen diogu forma zuzena, ikaslea enuntziatu oker bat egiten du, eta guk justo ematen diogu enuntziatu bera, baina zuzenduta. Eta izan daitezke esplizituak eta implizituak. Hauek lehenengo hizkuntzaren jabekuntzatik datoz, hori da gurasoek egiten dutena. Eta problema badago birformulazioekin. Hauek dira gutxien antzematen direnak, eta batzuetan guk hizkuntzak ikasten ditugu ebidentzia negatibo edo ebidentzia positiboaren bitartez. Ebidentzia positiboa da hizkuntza batean posible dena, ebidentzia negatiboa da posible ez dena, ez? Birformulazio bakarrik ematen dute ebidentzia positiboa. Orduan, ikasleak ezin du bereizi, esan duguna, izan den izan den zuzenketa bat, edo bakarrik egin dugun bere enuntziatuaren beste forma alternatibo bat, ezta? Eta hori pizka bat geroago ikusiko dugu. Eta prontz-en bitartez, ez zaie forma zuzena ematen, eusten diogu forma zuzenari, eta bultzatzen ditugu ikasleak forma rekuperatzera, autozuzenketara. Eta ikusi zuten 5 modu dauzkagula. Argitzeko eskatu, horren azalduko dizuet, akatsaren errepikapena, gako metalinguistikoak, elizitazioak eta keinu paralinguistikoak horra bitzen dira. Baina guztiak egiten dituzu, igual argitzeko eskatu, elizitazioa, zer da hori, baina egiten dituzu. Eta nik hemen ipini dut lehenengo hizkuntzaren erabilpena, lehenengo hizkuntzaren erabiltzen dugulako batzuetan akatsa zuzentzeko. Batez ere, akatze interlingualak badira. Birformulazioak izan diteke implizituak eta esplizituak. Hori ipini dut, implizituak ez da bakarra, lore bat da landare mota askoren artean, holan ipini dute. Eta esplizituak da birformulazioa eta akatsaren azalpena ematen dugunean. Adibidez, hau da nik klasean ipintzen dudan, euskerak daukan gauzarik zaiena ez dira ditzak, ergatiboa da, ergatiboa. Orduan, hori da nik klasean ipintzen dudan esaldia. Txakurra jantzuen katua. Batzutan aldrebez ipintzen du, katua jantzuen txakurra. Eta galdetzen diet, nor jantzuen nor? Eta zaten, txakurra, txakurra handiagoa zelako. Baina ezak izue txistea, eta txistea kontatzen diet, ez? Gero kontatuko izue txistea nahi baduzue. Eta esaten dute, txakurra jantzuen katua, eta irakaslea, txakurrak jantzuen katua. Ipintzen ez baduzuka, ez dakigu nor jantzuen nor. Eta zaldean bigo geratzen da, roi hori botatzen diegu, ez da?
Bueno, hori esplizituak. Eta hori implizituak. Eta guztiak egiten dituzue. Lehenengoa da birformulazio zuzena. Lehenengoa klasiko bat da. Nik Iruñekoa naiz, ezta? Bueno, normal esaten du, nik Bilbokoa naiz, baina hemen Iruñekoa naiz, ez? Eta erakaslea, ni Iruñekoa naiz. Honen problema dauka. Igual, egin dezakegu, karo, gu birformulazioak erabiltzen ditugu, asko gustatzen zaizkigu birformulazioak, elkarrizketan ondo txertatzen direlako, ezta? Eta gainera, ez dugu komunikazioa eteten. Orduan, plantak egiten ditugu, elkarrizketaz egiten dugula, adibidez. Ikaslak esaten du, nik Iruñekoa naiz. Eta gu, zu ondo markatuta, ez? Iruñekoa zara zu, holan, ez? Ezta? Bai, ez? Nengo gunean, ez dakizen bat aldiz entzun duen, nengoen horre idazten, eta nire lankideak, zu, holan, ez? Zu Iruñekoa za, ni Bilbokoa naiz. Eta, bueno, hauek, batek esango luke, honek ere komunikazioa eteten duela, eta egia da, ez? Apur bat bai, ez? Bale, egin daiteke zatiak astunean enfazia jarriz, ez? Eta orduan, eta segitzen dugu elkarrizketarekin. Hau guztiak egiten ditugu elkarrizketarekin edo segitzeko, ez? Eta nik Iruñekoa naiz. Zu Iruñekoa zara? Zu Txantreakoa zara? Ze ondo! Gero San Ferminetan ondi holan egiten dugu, ez? Eta gero, birformulazio partziala, hor bakarrik ezati akastun aldatzen dugu, ez? Nik Iruñekoa naiz, eta erakaslea, ni, ez? Apur bat, holan, lotzatuta ez mosteko elkarrizketa, ez? Bueno, beste batzuk ipin ditut hor, baina... Eta hori dira prontak. Hemen, bueno, zer egiten dugu? Bueno, argitzeko eskatu. Hori klasiko bat da. Ez ulertze plantak egiten ditugu, ez? Eta gainez ditugu, parkatu? Ez ditut ondo entzun, ez? Ez ditut ondo entzun, parkatu, ez? Horrela, adierazten, bultzatzen ditugu ikasleak autozuzenketara. Hausnaztarazten diegu, beste modu zuzenago batean emateko enuntziatua, ez? Adibidez, txakurra jantzuen katua, parkatu? Bueno, normalean ez du egiten mugimendu bakar batean, zuzenketa mugimendu edo feedback mugimendu bakar batean, bizpairu egiten ditugu, baina hemen laburtuta dago, bale? Txakurra jantzuen katua, parkatu? Bai, txakurra jantzuen, txakurrak, Errepikapena, akatzaren errepikapena egiten dute, egiten dugu, niri 80ko markan esaten zidaten, hau, etzela inoiz egin behar, horrela ikasle pentsatzen zutelako ondo zegoela, eta txakurra jantzuen katua, eta txakurra, ez horrela, txakurra, eta ikasla, txakurrak. Gako metalinguistikoak, enuntziatuaren zuzentasunari buruzko oso azalpen laburrak ematen ditugu, laburrak ematen ditugu. Txakurra jantzuen katua, esalde honetan ez dakigu nork egin duen egintza, euskeraz markatu behar da, badakizu. Bai, txakurrak, bai. Eta elizitazioak egiten dira normalean galdetzaileen bitartez. Nork egin zuen, noiz, non, norekin, ez? Txakurra jantzuen katua, nork jantzuen nork. Katu erraldoi batek txakur bat edo nork, ez? Txakurrak. Edo egiten dugu pausa bat eta uzten diogu ikaslari bukatzen. Txakurra jantzuen katua, nork jantzuen txakurra, ez? Eta bukatu behar dute. Bueno, hau edian prontak. Hau da aurrekoen banaketa, zeintzu dira gehien erabiltzen direnak. Eta ikerketa iaia guztietan, banaka batzuk kenduta eta oso testuingura berezietan, gehien bat erabiltzen dituguna birformulazioak dira. 155. Hori, datu hauek errepikatzen dira, ikerketa gehienetan. Barkatu, Gero, elizitazioak, eta gero argitzeko eskatu, gako metalinguistikoa, zuzenketa esplizita eta errepikapena. Eta Brownek egin zuen 2014 beste, metaanalizi bat, bigarren hezkuntzen geletan egindako ikerketen
ikerketa empirikoen metanalizi bat eta banaketa berdina aurkitu zuen. Hor daukazue izen bat uptake, eta hori da nik nire lankidei egin dituenean eztabaida talde galdetzen nien, ea nola egiten ikaslek barneratu zutela, ulertu edo antzeman ziotela zuzenketari. Eta, bueno, denetariko erantzunak eman zizkidaten. Baina ikerketan deitzen da uptake. Uptake da ikasle batek gure feedbackari ematen dion edozein erantzun, edozein. Bai, ez, errepikapena, edozein erantzun izan daiteke. Gehien erabiltzen direnak birformulazioak dira, baina uptake txikien daukatenak dira. Eta, bueno, hori kontuan hartzekoa da. Eta lehen esan dugu, ez direla, ematen duela, gure zuzenketak ez dira eraginkorrak. Batetik, oharben txikia, ez, dagoelako. Baina gero gainera birformulazioek oso uptake gutxi ematen dute. Elizitazioak edo prontek, ordea, oso uptake handia ematen dute. Ikusten duzunez, iaia, bueno, zuzenketa esplizitua izan ezik, iaia, egunekoa da, ez? Zatea, gutxin erabiltzen ditugunak, baina eraginkorrenak direnak, ez? Bueno, hor daukagu hausnarketa bat egiteko puntu bat, ezta? Bueno, hemen daukazue baina gastatxo moduan, ikusten da oso ondo birformulazioen nagusitasuna, bai? Eta zergaitik erabiltzen dituen beste birformulazioak? Lehenengo eta bat ikuspegi komunikatiboaren eskutik etorri zaigun ideiagatik, ezta? Komunikazioa ez dela inoiz eten behar, orduan birformulazioak oso ondo txertatzen dira, lehen ikusi duzuen bezala adibidetan oso ondo txertatzen dira elkarrizketan. Guk egin aldugu zuzenketa bat eta segitu elkarrizketarekin. Gertatzen dena da, ez dakigu ikasleak zer hauteman duen, ez? Hori da daukaten problema. Eta gero, aldamiatze funtzio oso ona egiten dutelako. Ikasleak ari badira, euren maila zaratago dagoen hori komunikazio eginkizun batean, irakasleok euren hutsuneak betetzen ditugu. Eta orduan, eurek esanguran jarri aldute arreta eta segitu aldute, ez? Elkarrizketarekin edo eginkizunarekin. Albidetzen digu segitzea, ez? Instrukzioarekin ere bai. Eta horregaitik erabiltzen dugu batez ere, ez? Gainera, denbora pilo bat aurrezten dugu birformulazioekin, eta oso arinak dira, eta ezingo genuke klase eman, birformulaziorik gabe. Lehen esan dugunez, birformulazio daukate arazo bat, alde batetik ambiguak gertatzen dira, partekatzen dituztelako ezaugarri diskurtsiboak ere bai, batzutan ikartzaileak eta zuek ere orain konturatuko zarete, askotan guk errepikatzen ditugu ikasleek ondo ematen dituzte enuntziatuak ere bai, baina egiten dugu edukiari erreakzio bezala. Orduan, birformulazio ez zuzentzailekin, birformulazio zuzentzailekin batera ematen ditugu. Orduan, zaila da ikasle batentzat jakitea zein izan den zuzenketa eta zein izten izan, ezta? Hor daukazu adibide bat, eta hori gertatu zaizue klasean fijo. Nik Iruñekoa naiz, eta ni Iruñekoa naiz, eta irakasla, ni ere bai, nik ere bai esaten du, ez? Edo nik Iruñekoa naiz, eta zu Iruñekoa zara, eta ikaslak esatu du bai, pentsatzen dutelako, benetako galderak izan direla, ez? Edukiari egin diogun erreakzioa dela, ez? Orduan, alde horretatik ambigua gertatzen dira, eta oharkabe ere bai, ez? Gainera, lehen esan dudana, ez? Uptake da, zuzenketa batek funtzionatu duen erabiltzen dugun parametroa, ezta? Ikatzaileak konturatu dira, batzuetan ikasleek errepikatzen dituztela gure birformulazioak, baina imitatu besterik ez dutela egiten, bakean utz ditzagun. Eta hori, galdetzen zaienean, hau badago teknika bat eta grabatzen dire ikasleak eta ikaslea interakzioan, eta gero galdetzen zaie, hemen zuzenketa egin dizunean irakasleak zergatik errepikatu duzu. Eta esan dut, bakarrik errepikatu dut, ez dut ezer ulertu eta
errepikapen zoila izan da, ezta? Orduan, badakigu pronztekit hori ez dela gertatzen, ze, karo, pronzten bitartez irakaslea behartzen dugu eurek errekuperatzera, baina birformulazioekin problema badaukagu. Konturatu dira, birformulazioak oso eraginkorrak direla ikasle mota batentzat, eta dira, gaitasun analitiko handia daukaten ikasleak, memoria izugarria, lan oroimen ona daukatenak, hizkuntza maila altua, goi mailako hizkuntza eta hizkuntzan txetate baxua. Orduan, birformulazioak oso importante dira goi mailan, baina kontuz beheko mailetan, adibidez. Oso importantea delako feedbackaren helburua ulertzea, eta ikasleek antzematen ez badute akatsa, are gehiago, zuzenketaren helburua ulertzen ez badute, lehen esan duen bezala, ikasleak ez du ez ere egingo zuzenketarekin, eta arabekiko du paso egitea. Feedback orokorrari buruz, konturatu dira, oso gutxitan hartzen dut, zuek ere konturatu zarete, fijo, oso gutxitan hartzen dutela kontuta feedbacka ikasleek, oso gutxitan. Eta hemen feedback zuzentzailearekin gertatzen dena ez da salbuespen bat, ez? Haientzat esanguratsu ez bada, ez dute inkorporatuko. Bueno, birformulazioaren aldeko teoriak dira interakzioaren hipotesia, longena, eta interakzioaren hipotesiak esaten du esanguraren negoziaketan eskuratzen dela hizkuntza, hau da, nik zerbait esaten badut eta hartzaileak ulertzen ez badu guk moldatzen dugu, eta moldatzen dugu zatiak astuna hobetu ulertzeko. Inputaren prozesamenduaren eredua, hau da, guk ezin dugu forma eta esangura batera prozesatu, baina birformulazioak esangurarekin ikasleak esan duenaren enuntziatutik oso hurbil daudenez, denboran, geratzen dira baliabide kognitiboa geratzen dira libre eta kapaz dira formari eramateko, ezta? Eta gero, Pronsten aldeko teoria dira outputaren hipotesiak esaten duena da, klasenek esaten zuen input ulergarriarekin nahikoa zela hizkuntza bat eskuratzeko, baina gero Swainek egin zuen horri jarri ziren eragozpen bat, eta berak esaten du produkziori gabe ez dagoela hizkuntza bat eskuratzerik, ezta? Gainera, forma bat ekoizteko egiten dugun prozesamenduak burmuinaren konexioak indartzen ditu, eta horrela integratuago geratzen da forma. Teoria soziokulturalak ere, teoria soziokulturalen bitartez ikaslea pasatzen da kanpoko laguntzetik barneko laguntzara edo autoerregulaziora. Trebetasunaren eskurapen teoria, hau da, bakizue ezagutzen izan daitekela prozedimentala eta esplizitua, praktikaren bitartez pasatzen gara praktika kontrolatutik automatikora, ez? Eta hori Pronstek lortzen dute. Ikerketen emaitzak dira, birformulazioak bai Prons eta bai instrukzio espiritua eraginkorragoak direla, baina Pronstak askoz ere eraginkorragoak dira. Eta, noiz erabili behar dugu bata eta bestea. Bai formak eta bai modua importantzia daukate. Hor jarri dute hitz bat salientzia, horrela salientz agertzen da hori ikerketa guztietan, eta hori da forma nabarmena den edo ez den nabarmena. Ergatibo ez da nabaritzen. Ez guk esaten dugunean, ez ikaslek esaten dutenean, ez? Ez dauka salientziarik, ez? Orduan, birformulazioetarako, gu saietuko gara birformulatzen ergatibo duen esaldi bat, baina kostatuko zaie ulertzea, antzematea, ez da antzematen. Eta horretarako Prons eraginkorragoak dira.
Ikaslearentzat forma berria bada, hobe da birformulazioak erabiltzea, moderatzen dutelako, asko moderatzen dute. Baina ezaguna bada egitura, hobe da bultzatzea, errekuperatzera forma. Akatza, ikasleen gaitasunez haratago badago, birformulazioak, lehen esan dugun aldamiatze funtzioagatik. Eta akatza egitura sinpletan badago, hobeto prontak. No, parkatu, ikasle eduki ezagutzen badu hobeto prontak. Egitura konplexua bada, ezinezkoa da errepikaraztea, hori berformulatu behar dugu. Eta gero, testuinguru ambigua bada, hobe da prontak erabiltzea. Nik ipini ditute, adibidez gaztelaniaz, femenino eta maskulinoa, ni gaztelania eskolak ere ematen ditut, eta, esaten digu, maskulinoa da az bukatzen bada, eta hori esaten dute, Abraham la profeta, esaten dute, ambigua delako, ezta? Eta euskaraz izan daiteke haren, beraren, bere, ikusiagatik, ikusteagatik, ez? Halako formak izan daitezke. Eta ikuspegi didaktikoa, komentatu duguna, birformulazioaren bitartez, guk aldamiatz, ikasleak euren gaitasunetik harago ari direnean, guk laguntzen diegu aurrera egiten. Input emaileak dira, beko mailentzat hau oso importantea da, input ematen dietelako, oso azkarrak dira, denbora aurrezten dugu, baina kontu zibili behar dugu ez dakigulako zeri antzematen dioten. Antzeman dioten bez dakigu. Eta prons osonak dira barrenatuta duenean formak, ezagutzak finkatzen dituztelako, eta, gakoak ematen dituzte. Ezaten dute adituek moduak aldatu behar ditugula, estimulura ohitzen direlako eta deskonektatzen dutelako. Orduan formak aldatzea importantea da. Esaten dute, arrantzan ibiltzen gara akatzekin, nik ez dakizu, baina ni arrantzan ibili izan naiz beti, agertzen zen guztia zuzentzen duen, gutxiago gehiago da, eta hobe da, forma batean fokoa jartzea askotan baino, etekin handiagoa ematen dute. Ematen badugu lehenago ezagutza instrukzio esplizitua ere, etekina hobetzen da. Batez ere esaten diegunean, kontu zibilekarekin, beti hazten zaizu, hori oso eraginkorra da. Eta esaten dute, teknika hona izan daitekela, pronzetatik hasi, eta joan tanteatzen, hasi pront batetik, eta joan ikusten ia lortzen duten, eta jazkenean ezpadute asmatzen egin birformulazioa. Eta biak oso egokiak dira, baina kontuan hartu behar duzue prozesamentu diferenteak direla. Lehen esan dudana, ezin ditugu bultzatu ikasleak errepikatzera gauza bat ezpadakite. Eta dakiten gauza bat, birformulatzea ez doka zentzurik, euren lan egiten ari garelako. Eta, hau da, hezkuntzaren literaturatik datorren esaldi bat da, eta da feedbackaren indarra. Feedbacka da irakaskuntzan daukagun tresnarik potentenetako bat, bere tamainaren, efektuaren tamaina oso handia da, efektuaren tamaina da parametro estadistiko batek daukan indarra, esaten dute 0,40tik aurrera oso esanguratsua dela, eta feedbacka dauka 0,77. Orduan kontuan hartu behar dugun gauza bat da, baina ikasleak ulertu behar du helburua, bestela lehen esan dugun bezala ez dute zer egin horrekin, planifikatu behar da, ezin gara ibili arrantzan lehen esan dudan bezala, helburu instrukzional baten baten barruan jarri behar dugu, eta kontuan hartu behar dugu, feedback emateko beti egon behar dela azaleko ezagutza bat, bestela azaldu behar dugu berriro. Eta hemen ibili dut azaldi bat asko gustatzen zaituna, eta da, loreak oparitzen direnean, ezer gutxi espero da trukean, igurik iminak igual pizka bat bajatu behar ditugu, feedbackari dagokionez.
Eta da, larreak dioena, eta da, ezin dugu ahaztu hau, ez? Hizkuntza bat ikastea prozesu graduala eta konplexua da, beraz, ezin dugu espero ikasleek egindako akatzei emandako erreakzio bakarrak edo banakakoak, euren ikaskuntzan ondorio handi eta berehalakoak emango dituztenik. Hobekuntzak denboran zehar gertatzen dira, eta feedback eraginkorra izango bada, denbora luzean zehar eta erregulartasunez eta iraunkortasunez eman behar da. Forma horiek ikasleen tarteko hizkuntzaren parte bihur daitezen falta daine bat. Vale? Bueno, pues hau zen parte teorikoa eta ez dakit denborari daukagun parte ondo zoazte edo jaz lokartuta edo bai. Bueno, hau beharrezkoa zen. Bai, bale, zeuri. Bueno, hau beharrezkoa zen, ze ikusi duzuenez, klasean egiten dituzuen gauzak dira, ezta? Osea, ez ezaguna ez zen, baina nola deitzen zen igual ez zenekiten, ez da? Igual bai, igual ezagutzen. Ni negoazen nintzenean honekin, enekien. Bueno, nik egin duen ikerketa bat, nik behaketak egin nahi nituen, baina konfinamenduan egin behar izan nuen hau, eta orduan ezinezkoa izan zen, eta eztabaida taldeak egin dituen. 3 eztabaida talde egin dituen, bata irakasleekin eta beste 2 ikasleekin. Irakasleak, esperientzia handiko irakasleak dira, danak, 20 urte baino gehiago arituak, eta ikasleen artean 2 talde egin dituen, hemen ez dakite arrazori daukazen, baina guk komunitatean azterketa dependienteak ditugu, eta gero azterketatik pixka bat askeago da biltzanak. Ez da orduan, talde batekoak ziren azterketa dependienteak eta besteak ziren askeago, barneko motivazio handiagoa zeukatenan nolabait esatearren. Eta erabili nituen galdetegiak, eztabaida taldeak eta gero galdetegiak ere erabili nituen. WhatsAppen bitartez. Hau dira nire lankideak. Ikerketa kualitatibo bat izan zen, orduan Barakaldora mugatu behar ditugu emaitzak, hor errepresentazioak eta oso subjetiboa da, baina subjetiboak izan behar direlako. Eta pasako naiz pizka bat, kategoriaka, karri ditudanak, kategoriaka multzokatu dituk, da feedback zuzentzailea eman behar da, ikasleek zuzenketa kontuan hartu duten adierazleak, berehalako feedbacka edo geroratua, ezkego azaltzen zen behin eta berriro. Zuzenketa moduak, ulergarritasuna, komunikagaitasuna, feedbackaren ordez azaldu berriro eta instrukzio zaharra berri edo. Hauek izan dira kategoriak, ez? Eta, identifika ditzazuen zer esaten duen, nork esaten duen gauza bakoitza. Hor dauzkazu irakasleak, ez? Eta ikasleak. Eta honi naiz. Kategoria. Feedback zuzentzailea eman behar da, zer esaten dut ikasleek. Si un profesor te corrige y no resuelva dudas, desmotiva muchísimo. Te encuentras en un punto de bloqueo. Siento que estoy perdiendo el tiempo yendo a clase. Zuzenketarik egiten ez badugu. No es que no me guste, es que te tienen que corregir. Te explican de forma superficial. Hau behin eta berriz esaten dute. Te explican de forma superficial. Ja, ematen du ezetz, ezta? Behin eta berriro, ja. Gero esango dizu zergatik esaten duten. Eta gero, batek esaten du, yo creo que es necesario insistir. Akats batzuk edo eduki batzuk jakintzak ematen ditugu. Adibidez, ze baten ez egu bururatzen berriro ergatibo azaldu behar dugunik. Azaldu behar da. Berriro azaldu behar da. Eta azalpen esplizituak eta sakonak eman behar dira. Gezurra dirudi, ez da? Ergatioa, lehenengo mailatik dakite. Eta gainera hori konstrukto faltsu bat da. Ezatea, akatza hori lehenengo mailakoa da, akatza hori 2. mailakoa. Ez dakigu oraindik euskararen sekuentziak zeintzu diren. Ez dakigu zer ikasten den lehenago eta zer ikasten den azkenen. Ez dakigu zeintzu diren sekuentziak. Orduan, nola sartzen gara ezatera, hau lehenengo mailakoa akatza bat da, hau 2. mailakoa, baina tendentzia hori daukagu, nik ere bai, nik esaten, hori prehistorian ikasi zenuten.
Pues ez, berriro azaldu behar da, bai? Batez ere murgiltze eredukoekin. Institutuko taldetan nabil, eta horiekin, bai, osea, bale, feedback zuzentzaile eman behar da, irakasleek zer esaten dute, entzungor egiten dute, benetan frustrantea, orduan zertarako egiten ditugu zuzenketak. Gure lana da, energia gehiegi gastatzen dugu. Hemen irakarak esan zuen, gero eta gutxiago zuzentzen duela. Erreflexio moduko bat. Zoritzarrez azterketa dugu, hau. Ezke hor komunitateen azterketek asko baldintzatzen gaituzte. Asko, bai? Bale. Eta beste batek esaten du, geure buruarekin ondo sentitzeko, baina ez diogu inolako sinesgarritasunik ematen, baina geure buruarekin ondo sentitzeko, ikasleak eskatzen duen egin behar da, bai? Presionatuta sentitzen gara, etekin gutxi ateratzen diote, euren usteak eta eurek uste dute modu batean ikasten dutela, aldatzea gatza da, bai? Eta gero satisfazio maila, azpimarratu dut hori, ikasleen satisfazio maila ere kontuan hartu behar dela, eta importantea dela. Ni horrekin ados nago, importantea da, ez? Gutxetan galdetzen diogu gainera. Gero, feedback esanguratsua. Que te corrijan una frase, sí, pero al final te corrigen tanto que no era lo que tú querías decir. Y dice, sí, fastidia mucho la corrección, que no es porque esté mal lo que diga, sino porque podría estar mejor. Hemen argi dago ez dutela ulertzen zergatik egiten dugun, ez? Eta azaldu behar diegu zergatik egiten dugun. Si lo pones así se entiende mejor. Sí, pero yo lo he dicho así, ez? Asko izorratzen ditu hauek, ez? Gauza hauek. No es solamente cuando has fallado una K. Yo diría así, yo lo pondría así, con cara de circunstancias, ¿es? Y yo a veces me he rendido. Es que ezai bat ere gustatzen, hau egitea. Bakar batzuek esaten dute, un tipo de corrección es cuando te corrigen algo que tendría que estar superado. La K, que se te escapa la K, ¿es? Y luego está la corrección para que progreses. Honek ulertu du zergatik egiten dugun hori, ezta? Lehen esan dugu prontekin, batzutan erabiltzen dugu, igual barrenatuta daukate forma, baina ez dut erabiltzen. Orduan, pronten bitartez, erabiltarazten ditugu forma horiek, ezta? Eta, bueno, pues hemen ikasle honek garapen hurbileko gunea aipatu zuen. Osea, asko izan zen, Bale, ikasleek zuzenketa kontuan hartuten adierazleek, bale, hau galdetzen dienik, zer egiten dute mandako zuzenketekin, ezta? Eta irakasle gehiena konturatu dira apuntatu egiten dituztela, erregistro egiten dute, ikasleek erregistro egiten dute, bueno, guk ere tutoretzak egiten ditugu, bauko jardunbiko modalitatea eta hor tutoretzak daude, eta tutoretzetan oso erresa da, feedback hori ematea. Batek esan zuen, aurpegian nabaritzen zaie. Bai, igual berak uste du ulertu duela, baina euskalo zer ulertu duen, ezta? Igual ulertze aurpegia ipini du, baina euskalo, ez? Automatismo berria eta ikastoren bukara aldera akats kopurak nabarmen egiten du bera. Bueno, ikasleek, hau esaten du ikasle batek eta nola egiaztatu ulertu egin duten, badakin nola ez dudan egiaztatzen. Ez die galdetzen ulertu egin duten. Ulertu duzu? Ze, ulertzen duzu, galdetzen dugunean, haiek esaten dute, bai, baina igual beste gauza bat ulertu dute. Ulertzen duzu, ez die galdetzen, igual zer ulertu duzu, beko maietan en castellano. Ziurtatu behar dugu benetan zer ulertu duten. Nire lankide batzuek hartzen dizkiete kuadernoak, bakiratzeko zer apuntatu duten. Bueno, eta zer izaten dut ikasleek. Yo me apunto la frase y cuando voy en el metro me lo repito para mis adentros y para afuera es una cosa muy friki. Intento aplicar esa en otras frases parecidas. O voy apuntando las correcciones y las voy repasando y yo mentalmente hago ejemplos. Asko repikatzen dute, apuntatzen dute eta repikatzen dute ikasi arte. Bai? Berehalako feedbacka edo geroratua, niri, hori irakarrek esaten dute, niri ikasle batzuk eskatzen dute akatsa agertu ala zuzentzeko, niri ere bai, hori esaten dute batzu. Baina guk esplizituki esaten duguna da, ez da konbenigarri etetea. Implizitoa dira, keinuen bidez, etetea zaila gustatzen, vamos, ez ditugula eteten, ez? Bueno, pues ikaslek esaten dute, algo que es desagradable, ez? Y que jode es corregir sobre la marcha, o sea, que egiten dugu, ez?
y fastidia mucho porque te rompe el discurso. Osea, ez dugu egin behar, baina antza egiten dugu, ez? Eta segurazki egoera horretan egon zarete, ez? Ikasle akatsak egiten eta sartuko dut, ez sartuko, esango diot, ez diot esango, egiten dugu, ezta? Ikerketak esaten dute, bi gauza esaten dituzte ikerketek. Alde batetik, momentu horretan egiten badugu akatsa, galduko dela, baina komunikazioaren joanean galdu egiten delako, eta beste batzuk esaten dute, momentu horretan egiten ez badugu, testuingurutik kanpo erortzen direla. Orduan, hori oraindik irekita dago, ez? Eta gero esaten du, se te va el hilo y no sabes lo que estás diciendo, ez? Eta batek esaten du, berarentzat momentuan efektiboa dela, baina benetan komunikatzen ari denean zeo zer. A veces efectivo y a veces acaba y ha pasado mejor vida. Si estoy hablando de algo que me gusta, gogoratzen duela, esaten du, ez? Si no me importa, se me olvida. Hemen ikusten da, benetako elkarrera ginean, efektiboagoa dela hizkuntza bat ikastea, eta feedback ematea. Zuzenketa moduak, hau irakaslek esaten dute, irakurri guzazpe modu daudela eta denok esan dugu, kontzu, hau egiten duguna, zuek ere esan duzu, zen egiten duguna, tipa geratu da buruzoil, ez? Baina badago kontzientzia handia, nire lankideen artean improvisatu egiten dugula etengabe, eta kontua da, ez du amaieran, ez duten irakurriko, kontua du ez dakigula zelan egin, eta bakoitza bere modura ari da zuzentzen. Nik uste dut importantea dela horretaz hitz egitea gure artean bai, ez? Eta ez dakigu nola egin eta improvisatzen dugu, ez? Hori nire lankideek esaten zuten, ez? Eta zuzenketa moduak, ¿cuántas formas de corrupción? Hoy ikasle galdetu nien, ¿cuántas formas de corrupción recordáis? Nos corrigen muchas veces lo mismo. Me molesta mucho que me interrumpan. Yo no sé cuál es el criterio porque un profesor te dice una cosa y otro te dice otra. ¿A quién haces caso? Eta gero keinuak, el lenguaje no verbal del examinador o del profesor. Esa ceja levantada. Ese gesto involuntario de la cara que te hace pensar, hostia, es que estaré diciendo, hori ere zuzenketa modua da, Dice, sí, no te dicen nada, porque eso no saben, de repente le ves que levanta una ceja, Baina, haientzat keinuak erabilgarria, importanteak dira, Os profesores, a mí sí me sirven. Gero, galdetu nien, ia bazekiten honek esan nahi zuen, eta zuten asmatzen. Baina, birformulazioena, hori ikasle, nire lankidek esaten zuten, justu teorian esan duguna. Ni batzutan eredu ematen diet, eurek esaten dute, nik Bilbokoa naiz, nik esaten diet, nik Portugaletekoa naiz. Batzutan ez dira konturatzen, eta azpimarratu behar zaio, hori da justu teorian esan duguna, horretaz konturatuta gaude, ez? Beste batzutan botatzen dute eta azkarrenek harrapatzen dute. Gero lehen ere komentatu duguna, aldeameatzi funtzioa egiten dutela, nik uste du berformulazioa egokia dela, batez ere pertsona bat blokatzen bada, eta askotan ergatibaz da antzematen, komentatu duguna, batzutan salientziarik ez daukaten ez direla konturatzen, Eta gero lehen ere komentatu duguna, zuk esaten badiezu, esaten dute, horixe, eta jarraitzen dute, Baina ez dakigu benetan zergatik esaten duten, ezta? Eta esaten dugu, hobe gu bultzatzen baditugu forma errekuperatzera. Eta gero, ikaslek askotan berbalizatzen duten gauza bat da, nik hitz egiten dudanean ez dakizeak atz egin ditut, besteak egiten dudanean, guztiak harrapatzen ditut, ezta? Batek esaten du, leku aman komuna da, besteak hitz egiten dutenean konturatzen naiz, zenbat aldiz egiten dute zuzenketa, gutxitan, nire lankidek esaten dute zuzenketarik eraginkorrena, ikerketak esaten duten bezala, hausnarketara egiten dutena direla, bestela erreseteatu egiten dute, baina ikaslek esaten dute, las que has comentado, a mí me pone muy nerviosa, la de la reformulación, que quiere decir autozuzenketarena,
que la hagas tú misma. Estás delante de 10 personas y te dicen que pongas el verbo, a mí eso me pone muy nerviosa, ¿ves? Eta gero batek esaten du, me castigan 2 veces, cuando lo hago mal y cuando no sé autocorregirme. Elisek esaten du, bakarrik bultzatu behar ditugula errekuperatzera forma, seguru gaudenean badakitela. Hori esaten du Elisek. Errepikapena, esaten du nire lankideek beko maietan belarre funtzionatzen du, egia da, berformulazioak beko maietarako importantea dira, ez dira antzen maten, baina importantea dira inputa ematen diegulako. Beko maian egin dezakegun gauzarik okerrena da instrukzio esplizito ematea, hobe da berformulatzea. Eta Bogan aipatzen du, eta esaten du, Bogan ez da metodo bat, baina horretan oinarritzen da. Eta ezagutzen duzu hau da, la vida de Brian, pintada egiten duenean, ezagutzen duzu hori, zenturoiak gako metalinguistiko pilo eman zizkion Briani, eta gero zigortu zuen 1000 aldiz idaztera. Nugure ikaslek egiten duten erregistroa, pelikulan agertzen da. Eta gero hori berformulazioa komentatu dugu, eraginkorragoa berformulazioa eta aldez aurreko instrukzioa, ikaslek esaten du, irakasle te dice, ten cuidado porque siempre la cagas ahí, hori balioazten dute asko ikasleek. Dice, suele ayudar, a mí por lo menos me ayuda, es como que se te enciende la alarma, vas bien, lo vas a hacer bien, pero cuidado, Eta ikasleek ere esaten dute, autozuzenketekin asko eteten dugu, baina kontu zure joera hori da kontrolatu, esaten badiegu, batzuek arreta ipintzen dute hor. Ikusten duzuenez, ez dute zer asmatu. Eta, intentzioa versus estentzioa, guk esaten dugu dana ezin dela zuzendu, baina egiten dugu, dana zuzentzen dugu, eta ikasle inpresioa daukagu asko zuzentzen dugula, orokorrean baiz gehiagik zuzentzen dugu, gehiagik eta gehiegitan zuzentzen dugu, inpresori daukagu. Egiten dugu egiten, zalantza sortzen zegulako. Inoiz digute zan aurrela egin behar duzu edo horrela egin behar duzu, Eta erantzuna zuek ematea, batzuetan guk ematen digu erantzuna, eta nire lankidek esan zute, pazientzia bukatzen denean izaten da hori. Pazientzia galtzen dugunean guk ematen diegu hori, erantzuna, Eta, baukazue gogorik beste gauza bat entzuteko? Edo, jaso, beste zaudete, abruzi dute esaten dugu. Zein esan dizuet, akatzen larritasunari buruz hausnartu behar dugula, eta nire ustez hausnartu behar dugu horretaz. Guk kriston eztabaida daukagu, guk eskerrik asko esaten dugu, baina gure ikasleak hasi dira esaten eskerrik bakarrik. Ez dakit hemen anitz bakarrik esaten duten, nik entzun dut hemen ez, lapurdin anitz esaten dute, ez eskerrik anitz, luzegia da eskerrik asko eta eskerrik anitz, ezta? Gure ikasleek eskerrik esaten dute, eta kriston eztabaida daukagu. Impresionante, Blanco Urgelek ere idatzi zuen artikulu bat horretaz, ez? Eta, beste kontu bada ulergarritasuna. Ez da egia. Guk esaten dugu bakarrik ulergarritasuna oztopatzen dituzen akatsa zuzentzen ditugula. Ez da egia. Hori da beste konstrukto faltsu bat. Hori da entzun duguna beti, baina ez da egia. Ulergarritasuna klase batean ez da inoiz oztopatzen. Dena ulertzen diegu. Iaia dena. Esaten badute gorria boligrafoa erosi du, ulertzen da perfectamente, baina zuzentzen dugu. Eta gero batek esaten du, ez ezue gertatzen ikasleen artean igual guk ez digula ulertzen eta hien bai, ez da? Zergatik gertatzen da hori, badauka azalpena eta ikaslek ematen dute azalpena. Al final, si es para entre nosotros, nos vamos a entender perfectamente y cometemos errores, pero los vamos a obviar. Hori da jatorrizko hiztunek egiten duguna turistekin, ez? Guk ez diogu turista bati zuzenketa egiten, ez? Esanguran, jartzen dugu arreta. Ikasle gauza bera egiten dute, esanguran jartzen dute arreta. No cuentas fallos, te ponen con compañeros que te toca trabajar con ellos, hablamos con ellos y sabes que están cometiendo errores que ni siquiera te estás dando cuenta, pero estás entendiendo perfectamente. Y habrán metido 10 o 15. Baina gu non jartzen dugu arreta? Forman. Horregaitik ez diogu ulertzen, forman jartzen dugulako arreta, ez?
Espadira egitura sintatiko konplexuak, ez? Eurek ere ez diote elkarri ulertzen, ez? El año pasado había una persona que la verdad hacía tantos fallos que no lo entendía y desconectaba. Guk ere ez digu ulertzen. Eta gero komunikai gaitasuna lehenesten dugulako hori ere oso faltsua da, ze batzuei esaten digu erritmoa jaisteko, ez? Eta batzuk oso komunikatiboa dira, eta esaten dugu, ez lasaiago hitz egin, ez hitz egin hainbeste, ez? Eta komunikazioaren bitartez ikasten ditugu hizkuntzak, eta hori kontuan hartu behar dugu. Eta, bueno, barkatu. Eta hori, azkenengo diapositiba da, nik galdetu nien zenbagarrenean konturatzen diren berriro azaldu behar dela kontzeptu bat, nik ez dakitze baten ergatiboa zuzentzen duzuen, guk ez, eta ikasle batek esaten du, bueno, gutxitan azaltzen ditugula, eta gero, azalpen gehiago behar dituztela, eta guk esaten dugu, ikasle behin eta berriro, akatz bera egiten dutenean edo taldean, orduan konturatzen gara berriro errepikatu behar dugula, ez? Baina nik uste dute, eta nik neuk egiten nuelago, ikasleak jatzen dira horretaz, eta, bueno, azalpenak gehiagotan eman behar ditugu. Eta hori da gutxi gora bera komentatu nahi nizuena, ez dakit oso astun gertatu zaizuen edo... Bueno, zuek komentatu, zer egiten duzue zuek klasean? Orain galderarik ez, zuek esan, zer egiten duzue? Zer egiten duzue zuek klasean? Hau seguru, ez da? Eta zer pentsatzen duzue? Bai. Bai. Hori grabazioaren oso importantea da, ze horrela kontzientzia eramaten dituzu, arretara ematen dituzu akatzetara. Bai, hori oso importantea da, bai. Bai, nik uste gehiagotan erabili beharko genituzkela grabazioak, eta gero eura jarri entzuten, eta bai. Bai, ba. Bai. Bai, eta karekin gauza bera gertatzen da, karekin, hiperzuzenketa itzelak egoten dira karekin. Ipintzen dute beharrez diren lekuetan, baina hiperzuzenketa da. Bai, ez dakite, pentsatzen dut hori fenomeno arrunta dela, ez? Pentsatzen dut, Parkatu? Nik uste dut kasu horretan ez dutela araua ondo ulertu. Eta araua ulertu ezaten dute gakometan linguistikoak oso importantea direla. Eta araua ulertu ez badute leku guztietan. Nire kasuan, nik konturatu naiz karekin egiten dutela. Pentsen dute, bueno, askok joan dira. Nik
Iruñekoa naiz, nire irakasle batek esaten du, nik hori ez dela ni, arrunta, hori dela enfatikoa, esateko ni, ez? Baina askok joan dira hor hiperzuzenketa bat dago, eta nire ustez arabo ulertu ez dutelako da, nire ustez. Orduan beharrezkoa da berriro akatsa, zuzenketa ematea. Eta gero hiperzuzenketarena ere da, abrasatzen ditugu, benetan. Eta gero hori ulergarritasun oztopatzen dituen akatsak zuzentzen ditugu. Baina ez da egia, lokaletan. Eta lokalek ez dute inoiz hori ulergarritasuna oztopatzen, globalek oztopatzen dute ulergarritasuna. Eta horiei ez diegu eskua zartzen. Idatzietan bai, baina ahozkoetan ez. Oso zaila delako gainera, oso zaila delako horiek ez zuzentzea. Ez diezu zer ulertzen, hori zelan zuzentzen diot orain. Bueno, berformulazio bat egin daiteke. Pentsatzen dute, bai. Eskerrik asko, bai. Negoziazioarena, nik uste dute negoziazioarena importante dela, eta ez ahaztu inoiz, nik uste dute ez dugula ahaztu behar, gutxiago gehiago dela. Ze horrela, nik uste dute, eta aldatu alda, joango da aldatzen gainera, ez? Baina nik uste dut horrela emango diegula sistematizazioa eta harinagoa gertatuko zaie be bai, ez? Bueno. Zer egiten duzue, kontaitazue zue, mesedez? Interesgarriagoa da niretzat. Esperientzia handiko irakasleak zarete, ez? Orduan, komentatu dudana, zer egiten duzue? Hau egiten duzue, ez? Baina kontaidazue zuen niri. Nik hau ekarri du partekatzera. Orduan, orain zue partekatu nirekin. Partekatu zer egiten duzue. Nik partekatu dut hau. Beti izaten dugu importantea dela nola ematen dugun feedbacka, baina fijatu behar gara asko ikasleak feedbackarekin egiten duen horretan, ez? Hori bai dela importantea. Fijatu hemendik aurrera, zer egiten dut ikasleek feedback horrekin. Hori egiten duguna baina asko zer importanteagoa da. Ni galdetzen diet, zer egiten duzue honekin, gero botatzen duzu, begiratzen duzu, eta bai, begiratzen dut. Nik ez ditut nire irakasleen zuzenketak ikusten, lotza ematen didalako. Unibertsitatekoak, Hori alderri afektiboa ez dugu hitz egin, baina importantea da, alderri afektiboa. Zelan ulertarazi ikaslei akatsak eginez ikasten dela, geroko feedbackari esker, ez? Alderri afektiboa oso importantea da. Bueno, goze zarete? Hor daukazue nire telefonoa eta nire posta elektronikoa, nahi baduzue bidaliko dizuet PowerPointa edo galdetu edo hartu benetan, hor daukazue nire telefonoa, hori da nire WhatsAppa, bidali galderak edo zuen nahi duzuena edo PowerPointa bidaliko dizuet, beste ikerketa bat egingo dut uharmenari buruz, prest bazaudete, mesedez, esan. Hor daukazue nire Twitter, bai. Oso zarra da horregatik lehiatzu, orain lotza ematen dit hori pintzeak, baina. Star Warsalea naiz. Bueno. Bueno, bai, ikusirik... Ez didazula ezer kontatu nahi? Ez. Interakzioa beste une baterako, ez? Uzten ari garela. Orain tabernara joan barko ginetek hori. Hau, grabatzen ari da, ez da? Lasai, ez... Ikaslek esan zidaten, ez egin txisteri, Marko. Bueno, askotan ez, giro informalean ere, etekina ateratzen zaio oraingo azalpenari. Orduan bukatu horretik, Marga, eskerrak eman nahi dizkizut gaurko
hizketaldiagatik. Zuei benetan, nire txapa entzuteagatik. Eta, gaurko amaituko genuke hemen saioa, eskerrik asko ere bertaratu zaretenei, eta hurrengo arte.